Txorimaloa. Behin batean, bazen nekazari bat. Ez zion inori laguntzen, petral xamarra zen. Baratzean, txoriak egoten ziren, nekazaria haserretu egiten zen. Txoriak uxatzeko asmoz, txorimalo bat egitea pentsatu zuen. Txoriak beldurtu egingo dira, eta ez dira gehiago nire baratzera etorriko, esan zuen nekazariak. Horrela, lau kainabera hartu zituen eta haiekin besoak eta hankak egin zituen. Kalabaza batez burua, begiak bi arto alez, sudurra azenario batez, eta hortzak gari alez. Txorimaloa bukatu zuen eta arropa zarra jantzi zion gainetik, eta makila lurrean sartu zuen zutik mantendu zedin. Baina bihotza falta zitzaion. Bihotzaren tokian udare eder bat sartu zuen, eta gero etxera joan zen. Txorimaloa oso dotore soroaren erdian gelditu zen. Handik pixka batetara, txori bat iritsi zen. Txorimaloa berehala hasi zen bere lana egiten. Alde mendik! Alde mendik! Baina txoriak erruki aurpegiz esan zion. Gari pixka bat nahi dut, nire umetxoentzat da. Txorimaloak pena hartu zuen eta esan zion. Hartu nire hortzak, gari aleak dira, esan zion txoriari. Txoriak banan-banan hortzak hartu, eskerrak eman, eta poz-pozi joan zen bere umetxoengana. Hurrengo goizean, untxi bat etorri zen baratzera, eta txorimaloa berriro ere oihuka hasi zen. Alde mendik! Alde mendik! Untxiak esan zion. Azenario bat nahi dut, gose naiz. Txorimaloak pena hartu zuen, eta esan zion. Hartu nire sudurra, azenarioa da. Gustoko izango duzu. Untxiak halaxe egin zuen, sudurra hartu, eskerrak eman, eta poz-pozik joan zen. Beste egun batean, oilar bat etorri zen, eta honela esan zion txorimaloari oihu egiten hasi aurretik. Nekazariak ez digu janaririk ematen, gose gaude. Ongi da, hartu nire arto aleak, nire begiak dira, zuentzat. Oilarrak begiak hartu, eskerrak eman, eta poz-pozi joan zen. Txorimalo gaixoak dagoeneko ez zuen, ez hortzik, ez begirik ere. Gero, katua etorri zen, eta esan zion. Nekazariak etxetik bota nau, eta hotzak nago. Nor zara, begirik ez dut eta ezin dut ikusi. Ezer ere ez duen etxegabe bat naiz. Ongi da, hartu nire jantzia, ez dut besterik, erantzun zion txorimaloak. Jantzia hartu, eskerrak eman, eta poz-pozik joan zen katua bere bidetik. Geroago, norbait sumatu zuen bere ondoan negarrez. Haur txiki bat zen. Bere amonatxoarentzat janari bila ari zen. Lasai mutil, nire burua emango dizut. Kalabaza eder bat da eta pozik jarriko da amona, esan zion txorimaloak. Halako batean, nekazaria bere sorora baratzera itzuli zen, eta ikusi zuen bere txorimaloa ia ez zegoela haserretu egin zen erabat eta su ematea pentsatu zuen. Orduan, txorimaloaren lagunak etorri ziren, eta oso triste jarri ziren bere lagun txorimalo erreari begira. Baina momentu hartan,
zerbait erori zen lurrera. Txorimaloaren udarezko bihotza zen. Nekazariak barre egin zuen. Udarea hartu eta ahora sartu zuen. Bai, ona dagoela udare hau. Eta hori esatearekin batera, zerbait aldatu zen nekazariaren barnean. Nekazari Petrala, txorimalo onaren bihotza jan ostean, bihotz honeko bihurtu zen. Eta bere lagunei honela esan zien. Hemendik aurrera, etorri denak nire baratzera, eta jan nahi duzuen guztia. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila Altsasuko